Bosgarren mailako ikasleak gara, eta gaur gure urko etea nola egitenen azalduko dizuegu. Oso polita eta divertigarria da, lagunekin eta familiekin egiteko. Eta emalaikari! Guk orain kohetaren materialak azalduko dizkizu. Kohetea egiteko kartoia, kartulina, zinta islantea, uraiza, 3 botila PET, kortxo bat eta puzgailu bat beharko dugu. Oinarriak egiteko 3 botila txiki, harritxoak, kartoia eta zelo beharko dizute. Orain prozesua azalduko dizuegu. Lehenengo 3 botila moztuko ditugu. Lehenengo goitikan, bigarrena beitikan, eta azkena goitikan eta beitikan. Goitik eta beitik moztu dugun botilari marratxoa moztuko ditugu botilekin hobeto imarratzen. Gero, atzekaldean konoa jarriko diogu eta zintarekin itxatziko dugu. Horrela geldituko zen. Ondoren, kartoiarekin 3 hago egingo ditugu, koheteak abiadura hartzeko, eta horrela gelditu beharko da. Gero, puzgailuaren punta kotxean sartuko dugu. Oinarrirako 3 plastikozko botila txiki beharko ditugu, eta kohetea sortzeko harritxo txikiak sartuko ditugu. Ondoren, kartoiarekin borobil forma emango diogu, eta erdian zulo bat egingo dugu hortik puzgailua sartzeko. Kohetea martxan jartzeko, kohetearen atzeko aldetik ura jarriko dugu. Ondoren, kortxoa sartuko dugu, eta kortxoaren puntan puzgailua sartuko dugu. Puzgailuaren presioarekin gorantz aterako da. Hau izan da gure urko etearen proiektua. Espero gustatu izana, eta gogoratu etxean ere egin ahal duzuela. Ez da zaila, animatu! Agur!